gu oso pozik, hemen fisikoki, hemen zaudelako. Ez dakit zerta etorna izan. Bilate dau jende freskua, tortzen dana, batez ere. Bai, batez ere etortzen dana. Bueno, nik arazo dauzkat bilistak. Esateko, Saltza lentejak. ja, baina, Gipuzkoako herriak izan daiteke kategori bat, universala, bai, gauzak sailkatzeko. Lagun talde guztietan dago, zer, protagonista, guapua, diruduna, bueno, hori Donosti da, ez? Baten batola, ez dana espero, baina gero azkenean haundia dana, oinati deite dionik horri, bale? Euskal Herri baldin baitu bi herri. Ezoikoa dituk, ondarru talde. Genialidade punki bat zio. Beste kasta baituk, eta jende general esate. Ondarru tarra. baina, a ber, esaten dugun bezala, body shamingik ez dagula egingo, herri shamingik ez dare. Herri shaming itxusia da. Baina, esate baldin bazu, nungo zelat, bastango bat. Bastante ondo. Ostras, Hau Bita Piku da, naiz irratia. Datorrela pikutera. Eneko iztueta. Gaur, gurekin, Eneko iztueta da gau. baina, etorri da. Etorri da. Ez da Itziber Garmendiak egin zigun espantada aurreko astekoa, baizik eta Eneko, iztueta, etorri da. Hementxe da. Hementxe da. Kaixo. Kaixo, Eneko. Kaixo zen. Oso ondo, gu oso pozik, hemen fisikoki, hemen zaudelako. Norbait daulako. Bai. Horrekin ja irabazi deu. Gure espektatibak oso txikia dira. Orduan, ja gainditu dituzueneko. Bai, agertzearekin. Ondo, nik egoendik ez dut espektatibaik, ez dakit zerta etorna izan. Bueno, ez dago gaizki, Hola, listoirik ez dago momentuan ezin dugu bota. Ez bertan boret, oso ondo, ez dago gaizki. Eneko iztueta, Mikel zuk ekarri dazu, kontatu guzu, zein da Eneko iztueta? Osa, jatorra da, Mateo? Hola? Itxuraz bai. Bai, itxuraz. Lehenengo arte? Gutxi, aspaldi honetan gutxi, ardo batzu, takito. Bueno, ez da gutxi. Bai. Mikel, zein hau, ne? Ba, Eneko iztueta Zurmendi, nik garai batean igual ezagutuko nun Aldezarrian edo, kintakoa gea, gutxi gora bera, ez da? Ni laroita bikoa naiz? Ni laroita bikoa, bai. Boixe, ikusiko ginean Aldezarrian, Bai, gara hortan jende asko eta... Jende gehiagi, igual. Gehiagi. Ez pentsa, beti berdinak ginean bueltaka, baina... Bai, alare, etxea. Ni nintzango batzen, oso begirada beti oso motzen eukitzenean. Aldameneko lau pelau eta kito. Abira, inurriek bezala aurreko zen deskubritu benun, gauza pilo bat. Flipatu ingozu inurrekin, datu gehiago, baina agian gaur ez dago hortaz hitz egingo. Nik esango nioke bakarrik, inurrek 7 begi dituzten. 7 begi. Ez da oso zenbaki normala. Eta 7 begi eukita ez dutela kolore gorria sumatzen. Animarea bengo nintzen. 7 begikin, bueno. Eneko nik gaztetan ezagutu banun, oez, enaiz akordatzen, baina oain aitatasuna dela medio parkean deskubrituet, pertsonaia, pertsonaia, eta txundituta naukatan, Eneko programa karriko dugu, zagatik? Ba, oso ondo. Oso ondo, nik neuke ez dakit oso ondo, egia da parken elkarrez autu eula bat, ez? Parkea fauna bada, fauna berezi bada. Ekosistema propioa. Hoi da. Eta azken finen beste, Mikel egin harremana indet, humore tontotik, bat. Bai. Eta zer beto, abazkarrak. Sorpresa aurpegia jarriko nuke, baina ez da jarriko. Ez biga nahi oso horrentzeko zerteta. Bai, eta gisa hortan, baina gero hortik aurrea honea ekartzea, beste pauso bada, eta esan zian, etorka ez da, ez da inorre, ez da, bale. Ez da hori, ez, bilate dau jende freskua, etortzen dana, batez ere. Bai, batez ere etortzen dana. Bueno, hori da, Bita Pikuren hildoa edo, hori da pixat, aktoreak, irrati esatariak, ilustratzaileak, artistak, eta parkeko aita bat. Parketarrak. Baina Eneko ere artista da. Bale, orduan gauza gehiago, bazka. Aita da, irakaslea, kopikilea. Bai. Ze gehiago aiz? Marrazkilaria, ala... Nei jolastea guztien zen. Horregatik ezagutu zenuten parkean, ez? Bai, beto. Bera, ze polita, jolasean. Jolasean, bai, nik usteat, eiteten gauza guzio egiten, jolastea guztien zutela, eta komiki hontan baita iritsigia jolasan bitartez. Osa, komiki bat konkretua, esan duzu, ze komiki da? Kontu eta zikina indegu. Kontu eta zikina. Bai. Iluna, Bai, rolloa... Itzegurua, bai, bintzat.
Bai, rolloa, bueno, ez da ito interesantzia. Kontazak. Bueno, egin dugu komiki bat 2025 azaron bueltan argitaratu genuen, eta bueno, hori izan da azkeneko gauza beharri egin duguna, eta txalapartakin atea dugu, eta lehenengo edizioa bentila genon. Bila batetan bentila genon. Bueno, baina edizioa zertzen, zenbat alezian, 6? Ez. 7, inurren begiba bezala? Dexente, usteiat. Bai, bueno. Baina, ez diagotago zifrazat, igual hanka sartzeiat, baina usteiat dexente. Esan dezakegu 0 eta 7 milioi artean diala? Bai. Horre liteke. Horrekin, nahikoa. Milan bueltan. Programa honen zehaztasun maila hau da. Asko, ne ustez asko. Programa honetan dokumentazioa ez teguola oso zorrotz mantentzen, ez da gure ardatzetako bat, ez dokumentazioaren zorrostasuna, ez da gure... Wikipedia behiratu dut, gure gonbidatuan bai, dokumentazio hori da, behiratzen dugu, eta ez dut Wikipedia topatu. Bueno, Wikipedia bera bai, baina ez dut zure izenak topatu bertan. Baina Komikipedia ikusi dut. Eta saltzen dek. Bai. Sorpresa, irikita dokat. Ara. Neko iztu eta bat bakarra, aurkitu dut, bakarra izango zea, ez da izango ez, eneko iztu eta dantzaria. Nik uste bakarra, bueno, Zaldibiko dantzarin ondorengotako. Orduan, Jon Maia bezala, Jon Maia dantzaria eta bertsolari izan daiteke. Segidillan bezala iritsinteke 2000 tranquilamente. Zaldibi aipatu du, Aitziber Garmendia hemen oso presente dago. Naizta etorri, gauzat esamardia. Oi. Aitziber Garmendiana eta hik esaienen atzo etortzeko eta beti binpatopan, pentsorian, ala. Nere bikotea, Zaldibiarrek eta dek Aitziber Garmendian kintoa dek. Zer plan, zure bikote garre berren nun. Aitziber Garmendia nik ustean nire zein ondoengo zola. Bai. Eta hobetore bai. Hoxe esan arnian, hobetore ingo ziala. Fundamentu behiokin bai. Hombre, gure fundamentua gainitzia ere ez da. Kurioso aintzitean. Bueno, lehenengo datua, zean, nola da? Komikipedian, lehenengo datua, ja kolokan jarri nau. Tolosan, 1978 garren urtean, jaio zen. Gaizki da. Ea gaizki hasi gea, Tolosan. Dana. Bezarrez? Ez, igual kasualidadez, igual taxia. Ez urtea ez lekue. Ez, urtea ez dare. Ez, laroita ateko, nau? Ez dakit hau izango zean, baina, bueno, zure komikiaren izenburu berdina egin duen tipo baten fitxa da, por lo visto, porque kontua eta zikina jartzen du. Utzileak horri buelta para batan, doain txertan identifikau diat. Nik usteat ilustratzaia eta zaidiala. Osea, Tolosakoa eta 78koa izangoek aritz bieitez. Bueno. Hemen esan beharra dago. Bai. A ber, eneko izan dela, honen sortzaile bere anaiarekin bat ere ez da. Bai. Baina, komiki bat egin dute, baina ilustratzaile batekin, hau da. Bai, komeni da. Komiki bat egiteko komeni da. Beti ilustratzaile. Enteitzea zezanek, enteitzea. Komeni da, marrasten zantian erekok. Komiki bat ingo jat, de puta madre, eta keo, bueno, baina anaiaken arribana, eta keo, beste batek marrazteko, da, joder, nik... Eta izan indek, azkenen, Bai, kontu, ipentxau zen, anaiak esan zen, pelikula de mardi hau. Bale. Bueno. Zuzendu zeinek, aurkituko norbait. Biako dugu baten bat, ez? Eta kontu hori ez, baina, eta hortik esan, bueno, komiki bat. Vale. Biako dugu marrazkilarin bat. Bai, komeni da, bai. Eta, a ber, pixka eta elkarrizketatxo batzuk eukitzen egiten komiki horren arira, eta holako zabeti berdin esplikatzen dio. Izan da, arrokeria baten, baina ez arrokeria prepotentea, baizik eta arrokeri baten ondorioz sortutako proiektu bat, esan eta gero, pues, atera deuna. Baina zailtasun askorekin eta ez jakintasunetik azkeneko produktorako bide bat egin deu. Hortan. Bueno, oso ondo egin dezu, zeren anaia eta biok egiten duguna da asko itzein, ingo deu, gaizki, eta gainera gero ez dugu egiten. Bueno, aizateo baina ez, podcastakin, ez? Bai, eta hitz egin da etzein. Kantzelatu arte, hemen txongo da. Bueno, ez gaitu uste bota? Hau zer da, zazpigarrena? Zazpigarrena? Bitu, da, nik uste, zu egin dezuenan oso antzeko rollo badala. Ez topotroik, ez? Olako bat. Ez da hori ere. Ez topotroik, ez da egon momentu baten. Ingo deu, tatzatik ez. Hau ze historio nadan, ez? Pelikula de mezik.
Ja, pelikulat, gehitxu Inin barko da, ez? Gehitxu izangoek. Eta gero badare proiektu esaten, hau, inbarren dao. Eta gukit ez baldin badeu? Zein egingo. Eta zuek egin. Eta, bueno, a ver, esan izut, nik beti eukiot ilusioa ala komiki bat eitean, hau da, esan izut, gu etxen oso iragurzale die, eta esan nuke intelektual famili batekoa naizela. Ikusi dezatun, zein dan erekon kultura maila, nik aldetzen badizut. Eta gutiperio, Ez dakit. Oso ondo. Gure rollokoa da. Bai, eta gure kintakoa ere. Bai. Orduan, ez da, izan zan aukera, izan zan nean egin neoteko aukera, nik uste torire hemen bagezuela bian egin elkarrekin neoteko. Azkenen, aitzakiak bilatu. Bai, bizitza pixkatet berezta ditu, nean egin gazte izen bizi da, ni Donostin, bagitze bere familiekin daulako kontuk, eta esan, nik nahi egin nahi da pixkat, ez da proiektu baten bueltan. Eta nik komiki zalea izaki, esan, pelikula etxega baina, zati ez da komiki bat egiten. Bueno, aitzaki bezala, anaiakin neoteko aitzaki bezala. Eta 6 urte pasaizkio. Bueno, ez da gaizki, mira. Komiki egiten. Baina hori da, intelektual maila hori da. Ze nik zurekin neoteko, anaiakin neoteko, futbolea jote naiz. Ja. Aitzakia hori da, anoita jutegia, bilo, eta bueno, aitzakia daukau, elkarrekin neoteko, eta pota hartu, eta zuek komiki bat egiten ez dute. Bai. Hori da maila, hori da intelektual maila. Baina ez gaitu lehenengo. Sormena. Bueno. Sormen intelektuala, da zuen aitzakia elkarrekin egoteko. Bueno, ez dago gaixi, Gurea garagardak eta futbola, oso. Bueno, ya está, bakoitza bere tokin. Hoize, bakoitza bere nibelian. Aizu, nik aldera badaka zuretzako. Zuk Mikel Urdangarin eta Einaut elorri eta zein diamakizu? Jakingo zenuke desberdin zein. Ez guk teoria badakau, pixkat erua, baina ez daki zein dan zein, me katxila bat. Bai, zeituk, bige posea zeukia, hola, eiztari posea jartzen duenen, bekaine gora, bai, oso antzekotasuna handi zeukia, bai. Badut, bai, garaiko izango ditu, bai, garai berdinako izango ditu. Bale, esango guk zein deken... 50 urte bueltako izango ditu, bik, bai, hor bueltan. Gehiago bai, gure Mikelek gehiago izango izki, eta inoteke, bai. 50 nik eskura dauzkat, illa, hortxe, eta hau ja nagusioa da, ni baina zarragoa. Hor informau. Osa, tio, eiztari pose hori, bekaine gora eta ni begira da zuzena daukat, rollo hori. Kontuz gitarra hartzen dudanean. Bueno, ea zure begira da zuzena ote dan. Zein da Mikel Urdangarin? Hemengo hau, ezkerreko hau. Bai. Nahiko argi dauka. Baina ez dakit asmatu duen. Ni Mikelen fana izan nauk. Bai, guk ez daukagu... Ni Mikelen fana izan nauk, ni Mikelen fana. Izan naiz. Eta kristone aprezio zeuket, bai, osea, nola ez? Nire laun batek, Gasteizen, azkenan, ordu txikitan, esan zion, Mikel, ze urruti iritsia izen, 3 akorde jakin da. Azkenako gitarra joiteik, Azkenako gitarra joiteik, Asmatu inik, azkenean, bai. Bai, zure lagunak ere... Ire launek gitarra jotzaltzian. Ire launek gitarra jotzaltzian. Gitarra ez, baina adarra, bai. Bai, ondo gainea, eta esan du. Horren bat, ez esan. Adarra ere, bai. Adarra, hobe, gitarra baino beto. Hobe, bueno, programa honetan, dinamika bat jarraitzen dugu, azkenekoan ez, nola Itziber Garmendia, etzen etorri, bueno, bere gauzak izango zitulako, eta Mikelek eta Bilok egin genuen, ondo. Guk bakarrik, eta, bueno, aurretikan utzitako gaia, aurreko astean utzitako gaia sobre batean sartutago, horretxita, guk iriki egin genuen aurreko asteko gaia, eta hortaz hitz egin genuen, bueno, alitzan genuen guzti hori, egin genuen, zer, eta beste gai bat jarri genuen gaurko konbidatuarentzako. Igual iriki marko zen. Bai, guretzako gai gitzela da, igual zuretzako ez hainbeste, igual ez dakizu zer dan. Bai, kultura hondiko gizona da. Bai, eta kintakoa ere. Kintakoa hori. Bai, hori ere, bai. Tangrama, marrazten jakingo zenuke. Tangrama, Azteko. zerdek, osea, ni kultura hondikoa nau, baina nezan, tangrama zertzen, olako pieza juntatzen zienak eta iteitunak irudi diferentek eta lako gauzak. Bai, ez da, eredua jarri eta eredu hori gauzatu barroan beste eurpusketa batzukin, ez da? Edo bakoitzak sortu, edo zer, edo bai. Bazan sormen... Bai, ariketa, bueno, generalen zian modelo bat, rentatzeko kapazitzen, ez? Hori da, joku bezala, bai, olako zerbait zan. Untxi bat, basaurde bat, eta hor, aleinik egiten. Bai. Eta piezak erditik zatitzen, da, hola, indezu, guk ikastolan egin genuen, egin sortu genuen tangram bat. Hoi matematikan barruna, autentzian, generalen.
Gukin genuen plastikan tangrama egin. Hau da, Txapakumea erosi, moztu, margotu, tiritak bihatza jarri moztu. zorietan. Zuek nungo zate, ze eskolatan? Aktibotarrak. Jakintzakok. Jakintzakok. Bai. Ja. Jakintzan tangramak beste egiten ziren. Ba, guk... Nun ikasi zenuntzuk, ba? Ni ikastolako nauk, ni zurriolakoa. Zurrila ikastolakoa? Bai. Oh, mira, ze ondo. Ojo, Bai? Hondartzatik gu baino gertuago. Ez dut uste. Zurrila ikastola, barrokaldean... Barrualdea guk hor geneukean bat ategorri taldea, barrua intxorrondotik bastante gertu, eta gero bestea nahiko gertu, baina zegoenik jakintza gertu godola. Bai, jakintzako, segune, porque jakintzako goikoa, illa seminarioan da ona... Bai, horra junen berdek. Bai. Olain genuen ipurdia guztazetan. Sentadillakin da. Patiotikan itxaso ikuste zen. Bai. Hori kolegi pijoek ere zin dute esan. Hori horixek zeugik. Baitare. Bueno, aigea entzulearentzako Donostiko ikastolei buruz. Donostiko Bizkaiko honenak zein egiten. Oida, batzuk esaten dute, ze eskola pijua da, ja, baina gasolindegi bat ikustezu lehiotik. Gure ikastolatik itxasoa ikustetzen, eta horixedik, esango nuke portu ere ikusten dela, ez? Portu eta itxasoa. Hori, ze eskola pijotik. Bestik ematen horre gehiago, baina bai, ni zurrolako eta zuek jakintzako. Ze tangrama, bai. Tangrama. Marrazten jakingo zenuke. Bai, guatzea altzea. Ze pieza zitun. Zenbat, nola. Zenbat irudi zeuzken? Bai. Hoi joen triangelu handi bat, beste txiki Bai. bat, beste bat etzekean, ba. Karratu bat. Karratu izango zizkin, lauki luze bat izango zizkin. Zenbat izango zizkin, 8 bat, normalen lauki bat osatzen zuen. Lauki hori zeon xerrauta modu diferenten, eta izango dituen normalen. Irukiak, eta karratu, iruki ezberdinak, tamaina ezberdinetako. Txiki bat ere gogoratuko. Txiki, bai. Txiki bat baino gehiago. Bai? Bai, nik gale esango nikek. Baina hain guantxe hartan introspekzio handi bat egiten, Eta etzekiat, izango tezon lauki luzeren bat etzekiat. Izango zian, lauki luzea ez baino... Pieza berezi batzun. Bazekiat, zein dan, bazian olako rombo luzatu moduko bat. Bai. Ezta? Bai. Hori txori mokoa egiteko. Bai, trukoa. Bai. Hori, ez da paralelogramo bat, edo horrelako zean bat? Hori ja utziko dugu. Inventatu indet. Bai, totalki. Baina, bueno, Wikipedia. Paralelogramo bat, kontuz, Paralelo bat eta gramo baten artean. Gramo bat eta paralelo bat hartzezu, empate, eta hori agatatzen da. Goizeko bostetan. Horre pate gutxi, porrotak izate zian. Nagusi, baina, bueno. Aizu, Eneko, ontaz eta hortaz hitz egiten, zuk baldakazu abilezia bat. Bai, paralelogramo bat. Asmatu bai. Hori etxean behitu du, aste bete eukidu behitzeko. Bai, hori da. Askoakik. Baina zergatik dakita. Ez que balakizu zergatik. Gidoia gelako paralelogramo asko beharko ditu. Paralelo gehiago, gramo baino, bazpare. Kontu da, gu oso dispersoak gaitu, Eneko. Da, bakizu, ze dan gai hau. Ez. Esaten nahi ginalako. Askotan, igual, egunerokoan hitz errexena ere etzaik ateatzen. Arkatza da, nola da, gauza hori pintatzen duna zea, baina... Nik arazoak dauzkat dilistak. Esateko, dozein hitz, batutan... Saltza lentejak. Ja, baina lentejak esan marre, baina nola esaten da, etzaitateatzen, hoi bai, paralelogramo, eta lehenengoan, Ez. Hori etzan gaia. Kontua da, askotan, eguneroko hitzak aztu ite ditugula, izan daiteke arkatza, aulkia, edo zapatila. Baina geho, nunda honere, baina gero, burura etortzen zaigu, tangram, egagorro pila. Estepikusor. Eitz horiek nahi gabe etortzen dira, tio. Ni logopedako umean hau, eta holako getzitek asko etorri. Orduan zaiat, nahiko lan izaten nian. Frigorifikoa esaten. Bai, esantzak nebera motel. Ez, hor, gaztelera oso berandu ikastakoan hau. Bai. Enekori tangram etorri barrean, gram tame etortzen zaion, edo horrekoren bat, edo, bueno. Eta horren arira esan genuen, tangrama jarriko dugu gaia, eta bai, niguatzen zakala, bi triangelo handi xamar, erdia osatzen zutela, geho, erromboa hortxe jarri beharten hon. Paralelogramoa. Ez, erromboa. Erromboa ere, bai, esango nuke zala, horrela, karratua, erdibitzen badezu. Irratirako oso proposamen ona da, Bai, oso bizuala. Deskribatzen ari nintzena, oz. Bai, esplikatu, jarraitu. Karratu bat, eta... Ariketa bezala, oso ondo. Horren erdia,
izango litzake bi triangelu handi, eta gero hemen, enkajatu behar zenun. Hemen esan nahi du, gelitzen den erdian. Hemen erdian, enkajatu behar zenun, errombo moduan karratu bat, eta gero zeon, pieza txungo hori, paralelogramua, hemen beste iruki bat zeon, eta paralelograma nun kristo sartzen zen. Hori beti moko bat zaiena, zen. jasotzea zen. Bai, hori beti moko bat izaten zen. Hori, holako gauza egite, nik uste bi persona tipoa, bat, holako movida egite izkienak, tangramak eta ez da izan, eta gero beste batzuk, horri lerrodun baten idazten ez dakienak, lerroa seituz. Ni bat zebako adreian, ikemate jokola, izate behitu lau arandela zea baten sartuta, burnipusketa lotu baten, eta makilla bat ezinezkoan ateatzea, eta ipasardek hori inberdek. Eta hor pasatzen ditu, urte terdi tximin hondu jarrita hori eginez. Eta bazio jendea, hortan nondu pasatzen dona. Nik ez. Ik ezide. Nik ezin dian. Puzleak egiten, edo maketak egiten, edo Puzletik aratao zigoko. Osea, esan dira, ez diok, osea, maketa deitekenen maketa deitek, zerbait deitek. Bai. Iten graben ez zer egiten. Ez dek sortzen, ez dek... Ez eitek txori baten itzala. Osea, esan dira. Eta txori itxusi baten itzala, esan behar gauno. Ne ustez, bai. Baina hori ja norbek ikusten. Egia da, ez dutela, figurek ezakatela fundamentu handirik, eta sinistu inberdezu. Hau txori bada, eta hori konstelazioetan bezala, eta ez hori hartza da, eta ze hartza izango. Ze hartza mota ikusi dugu. Zenbat hartza ikusi dituzuzuk bizitzen, hori hartza dela esateko, edo orioneko ez dakizan. Zenbat gramo paralelo, handituzu zuk horro hartz bat ikusteko. Invent... Zenbat gau pasaitu gora behita. Hoxe bai. Hartza ikusi arte. Horredantzuk, horrelako txikikeritan eta batez ere, emaitzarik ez daukaten aktibitate horietan ez? Ez, nik ez diat esan txikikeridanik, ez da emaitza edogenik. Norberak ikusko, nik ez diat ondo pasatzen. Zuk ez, baina igual zure kuadriako batek gai. Bai, nire kuadriako batek oso ondo pasatzik. Osea, hortantxe abilek. Ez que kuadria guztitan dago, habilidoso bat. Habilidoso. Ez que... Bai, osea, izaera dituk, Ez que izaera, ez que la ostra da, nik beste gunean pentsatzen, da esan nun. Pentsatzen, Pentsatzen, ez que nik oso sakon pentsatzen bat. Egun konkretu baten, egun osoa, edo momentu txo bat hartu zenun pentsatzeko? Ez, hartzet, egunan 10 minutu pentsatzeko, gauza sakon, eta gaina... Kointziditzea aldu, akaso komunian krisketa jarrita daukasun momentu horrekin? Bai, meditaziorako momentu horrekin. Bai, orduan, nik egunan behin daitzen dut. Orduan, nik aurritxi diat azkeneko 4 urtetan lehenengo aldez. Bai? Krisketakin komune. Zer dan, bakit ez zuen porta. Bai. Oain txertan esan diat, gaur izan dek ba. Lehenengo una krisketakin itxintzuna. Komedoreko zitzaiek grebantzerek, eta etor ditok nire semen kuadrillako azkaltzaten, komuna paken junbardia. Gaur itxidia. Krisketa jarri eta jakin ez dala inorretu. Bai, hori da, lasaitasun momentu hori, klik entzun da esan. Eta oi hartzun hori entzuten da, baina kanpon entzuten da, ze ondo. Komuniko lasaitasun hortan nik pentsatu iten. Eta aurrekoan pentsatu nun. Gipuzkoako herriak izan daiteke kategori bat, denak, universala, gauzak sailkatzeko. Gipuzkoako herriak. Herriak. Sailkapen erraminta universal bezala. Erakutsi barko liake eskoletan, Gipuzkoako herrian zerrenda, eta bera ezagugarriak, gauzak sailkatu izateko. Eta esango izuet zergatik. Teoria, momentuz, nahiko kiribildua esango denuke? Pintzakin hartua da, baina erosiko didazu eta badakit. Zeren, oain arte... Itzen dugu lagunei buruz, eta lagun talde guztietan dago, zer? Protagonista, guapua, diruduna, hori Donosti da, ez? Bai, nire kuadrilan Donostirik ez dago, guapo eta dirudunik ez dago. Zutaz aparte zan ez. Eta nitaz aparte zan ez. Baina gero dago, tipo... Lustorrosoa ez da. Baten batola, ez dana espero, baina gero azkenean, haundia dana, oinati deitze dionik horrei, bale? Porque igual, pentsatzezu txikitan, ez dala asko aziko, eta derrepente Jesu Kriston gizasemea bihurtzen da. Eta oinati. Hori oinati. A ver... No, guardia. Botek, oinati... Euskal Herrin baldin baituk bi herri, hola... ezoikoak dituk ondarru eta oinati. Eta bertako herrikideak. Hortik aurrea... Sakondu hortan. Ezoikoak ze zentzutan, edo ze... Oinati genialidade bazeok. Ondarru eta oinatin genialidade punki bazeok. Intrinsikoa dana. Ez da ikena, aizkorri azpikoa izango eta besteak kostako gorkeria izangoek.
Eta beste kasta baituk, eta jende general esate, eske oinatiarra. Eske ondarrutarra. Pentsa kuadria guztietan dago, oinati bat, bere gurasoak primoa dira, eta, abizenak berdinak ditu. Eta raro hitzeite duna, hori da. Logo pedakoa. Intzan, ordu. Nego adarian baseu. Orduan, oinati bat dituko jo horri? Pixat outsiderra dana, baina genialidade puntu hori daukana, punkila dana, eta raro hitz egiten duen hori, oinati izango da, eta urruti da hona beti. Beti dago aztu bat, ezko itxaso edo elduain, osea, beti dago. Elduain. Nea jabe azteikoak. Orduan, ez tekain aztua. Orduan bakoitzak bere herriak izango. Bakoitzak bereak, klaro. Bai. Eta badago... Ez maz, eldoengo nea monaek. Nea mona izan zian nik amona nire ezautu, baina eldoengo zian. Orduan ez tekin jaztu. Venga. Haidek komplikatzen. Baina beste bat entzako izako da segura. Segura, bai, bale. Baina nola juten da bat segurera? Nik baukat beste bat. Urrutitik ikusi eta itxusia ematen duna, gerturatu eta efektibamente itxusia dana. Urnieta bat, adibidez. Horrako bat? Inorra fenditu gabe, Ez dakizu bai, ez. Ez, beti lagunak egiten, baina... Pentsatzen dugu, urnietan entzule kopurua 0 dala. Bakarra baldin zeon, akatu dugu. Baina, a ber, esaten dugun bezala, body shamingik ez dagula egingo, herri shamingik ez dara. Zara body shame? Body shame, parre egitea zure gorputzaren ezaugarrien gatik edo... Herritar da nahi bai, ez? Hori da, bai, herri shaming egin herri shaming itxusia da. Badaude herri batzuk diala lustrosoagoak eta beste batzuk ez beste. Eta ez dugu sartu nahi bigarren mailako herri horiekin. Batzuk guaia dira, nunkoa zeata, eta nunkoa, eta beste batzuk, Oso gipuzkarra izaizuetatzen erratxaioa, Bai, desente. Baina esate baldin batzuk, nungo zeata, bastangoa, bastante ondo. Ostras, bai. Izjokoak nik ez ditut harrapatzen, hau harrapatu dut, baina parrik. Gero esplikatzen hartzaizkio. Antenan, edo alteratik kanpo. Ne laure, zeana, jabera hona eta olako gauzak eta egite dutena, baina elbeten bizi izan dek, Elizondo ondon, urte asko eta bitu. Eskubinek, hortxa. Oso toki polita, por cierto. Elbeten biziak eta baina dizkunintzeok, baina, tira. Mejoratzen nahi da, Mikel Lauan atzetik zihok. Oso ondo, hilduari. Tetuzte, topatu gurik. Auskalo, elbete, ojo. Elbete zeitzen golitzak, Ostakit nik aibestezak kontrolatzen. Bakit. Aiziber Garmendia izango litzake elbete. Txikitxua eta oso urruti da ona, hemen ez da ona. Bai? Ez? Aiziber Garmendia elbete, vale. Ondo ekarria. Aiziber, entzuten ari baldin mazea, besarkada bat. Eta asko maite zaitugu, eta nahi ezunean, hau zuretxea da, eta hartor zaite. Eta Jon Maia ere maite zaitugu. Ze Jon Maia? Bakoitzak pentsa ez dela Jon Maia den. Jon Maiak desberdintzen dituzu, ez? Dantzaria eta bertsolaria? Ez. Dantzari ez dira zautzen. Ez da biztaz ere, bira. Kultura gizona zan, da. Baina igual dantzazalea, igual ez. Zuk dantza garaikide gutxi ikusi ezu? Esan genezake? Gutxi. Oso gutxi. Iez aiz oso dantzaria, ez da? Kriston flow ez eukeat, Bueno, etxego zukalde. Ez nauke... Intimidadean, ez? Aznarrek katalana bezala. Musika taldeat eukenean. Da ninintzean kantaria. Ojo. Eta kantari batek arri zen eta nere kukua mogitzen nuen. Kukua mogitzen. Eta zenbat urte zo nola? Kukua mogitzen. Eta ze kantatzen zen urte? Nere idola ez zean. Eneko bab. Okene, jau. Eta haren flow berdin, Horroi hori. Imitatzen saiatzen nintzen. Eta kantare estiloan hor nombait? Buiaga. Bueno, hori... Buiaga kaltein arte. Da, esaten ni. Itu bai, da utzi nian. Eta berez kaltein zenuten da horreino, ez? Engenin, mola. Engenin, alehintxo bat. Diskorik edo grabatu zenuten, edo? Zerbait engenin. Ondo? Ez da gehiago kontako. Bueno, naiz irratean sekula entzuko dugu, orduan. Ez te gatxe ginena. Bueno, bezariak esaten badu, ez tala txegina. Ez, nik uste gate, bueno. Baina batzutan helburua ez da arte egitea baizik eta molestatzea. Burrunda. Mentxe gaude, guk arterik ez dago egiten hemen, baina molestatu, bueno, pentsatu nahiko nuke bai, ez, pixka bat. Eta batek gustora entzungo baitu, bai. Bai, Urnietako entzule bakarra, guantxe, telefona hartzen ari da, naizea deituta. A ber, bi hoiek, ez? Edo eskutitza. Baina ez hau txaldeze bat ematu Urnietakoa. Bai. Nik bai, Bai. Metxo ziko dugu.
Ez, baina, ez da jendearekin sartzea, herria bera. Osea, behaiek ez dakate, behaiek... Herria ez da politia. Eta herria ez da zutzuk egin. Bueno, ez da politia, ez da politia. Eta zelai politia euskek, eta... Bakizue, zeinek dakan fama txarra. Hernaneako biztak ere, politiak dira, eta... Nei, irutze zait, Gipuzkoako herri bat, ez da la itxusia, eta itxusitzat daukaguna, o imaginario kolektiboan itxusia da, eta netzako ez da itxusia, eta da, Soraluze. Bueno, nik Eibar esan barnun, baina... Plentxe? Eibarra hundiagoa, Eibar, bueno, hiriago izan daite. Soraluze ez da itxusia. Ez diat ezautzen. Egun batek Soraluze gongo jo. Bueno... Egon da neok, baino... Edo programa zuzenian Soraluzen egin? Baita. Edo urnietan? Nahi zutena? Urnietan ez digute sartzen notiko. Baina, erreka ondoan da, etxeak, erreka bazterrian, eta etxeak bertara behira daude, da, bueno, eta herri txikia da, eta gero ondoan menditartean da. Soraluze, Soraluze ez da itxusia. Bueno, norbait Soraluzeko entzulerik baldin maukagu, idatzi dezala, eskutitz bat, jarri zala bita piku, naiz irratia, selloa jarri eta bidali. Gure helburua da, karta bat jasotzea. Ez email bat, karta bat jasotzea gure fans. Karta bat, nigo antxe zalantza hundia, oket. Karta edo urdai azpiko, berdintzeko. Soraluze berdinek? Bai. Ba, nik gure musika biragazlea. Maria, venga. Besarkada bat. Maria. Bidali urdai azpikoa, Maria. Oida, gure entzulek ere urdai azpikoren bat edo bidaliko digute egunen baten. Ba, ez dakagu bate problemik horrekin. Eta mortadela azeitunakin baldin bada, ondo. Vale. Ez da berdina, baina gustatzen altzaizu. Zer? Mortadela azeitunakin. Etxea doituraik jateko, baino bai, nahi olako mierdanak lepo. Bai. Pitu, emendikan ez dago inor, esaten duna, izten azka, ez mundu guztiak urtzen. Hombre, aurkituko bat ematen. Genealen ez da gerosko, baino da honen janitek. Baina noiz hemen, baina dago jendia txokolatea gustatzen etzaiona. Edo hori esaten duna, nik uste interesantearen egiteko dala, Ja hori gaizki iruditzen zitu. Ez zai gustatzen txokolatea, venga. Nahi gaizki iruditzen zitu. Bai, ez, ofensiboa, incluso. Ez txokolate. Ni oso txokolate zaleanek. Ondartza mainatzea, gustatzen zaik? Asko. Berez itxason, surfen urte asko pasateago, nok? Surfean, abeslaria, danetea doka, flowa bai, Bai. Baina tablan, etzanez nindiatein. Ikara harri gortuta neomaio baino gorragoneok. Flowa izan dakoa behintzat. Bai. Ez, galdera zan... Flop. Bueno, flotatzen badek, Bai, zein da galdera? Galdera da, bustitzia gustatzen zaizu ez da? Bai. Ba, urrengo joko ontan bustitzia. Eskatuko dizugu, eta galdera da, zeinek emateizu nazka gehien? Kike Monarriz edo Onintzan Beitak? Aukeratu inbar da. Aukeratu inbar da. Zeinek emateizu nazka gehien? Oain... Eneko pentsatzen, ez da hainbeste nazka ematen diate biek. Ja. Zein baina zeinek nazka gehien ematen diate? Itxika begelditu gaizona. Kikek. Nazka ematei kikek, eta zeba. Ezin de graciosillo nahi den pasabiziputa grazioso. Esantzak mikrofonoa. Nik ezin de graciosillo nahi den pasabiziputa guzti, euskaran ingurun izketan nahi izenen gainea. Bueno, ez da zaila, meritua gauk, hori, Osea, drama puta bat eta ahi deskojonatzen, da ez. Esango nuke, oain arte... Erantzunik garbi? Bai, garbi, eta razonamendua izan da, impecable. Osea, izan da hermetikoa. Izan da fisurarik gabekoa. Normalean jendeak esateu, eske, diak minesten ditu, oso pertsona ona dia, euskeran alde oso gauza politiak dituzte... Bai, jokua planteatu diek. Eta eskertzea. Atera ez, irabazin dezu betiko, ja, joko ezin dugu gehiago egin, ja. Osondo. Ja, está, jokua irabazi eta hautxindek. Ja, está. Listo, bitu, joko hau ez dugu gehiago ingo, ja está. Ezin da. Erantzun horberena eman dugu. Apurtu indezu. Jo. Bueno, nik alderatxo batzuk banuzkan, probatu behar nun, hau experimentala da, zure musikataldia bezala. Aurrekoan Mikel izan nion. Galdera batzuk idatzi ditut, aber ze iruditzen. Bueno, hau, iaia erantzun dezu, baina ez guztiz. Zer egiten dezu okerrago, kantuan ala dantzan? Bilak batea kombinazioa. Ojo, Bik ondo itizkiat. Hori demostratu berra zeok. Baina lotxa zeuk, Bueno, ba, nik uste ondo ititutela bik. Bueno, osea, bilak ondo, Osea, zein okerrago, batez, osea, bilak ondo, dana ondo. Bietan amar, vale. Ez, tori esan baina zazpiterdi. Baina, eta bilak empate. Vale. Bueno,
Beste zerbait esango dira lau bat, nago denarako baino. Beste galderatxo bat, etxe bat oparitu dizute aukeran, 2 puntu, 2 aukera bozkazu. Pello erreparazekin elkarbanatu, ala, etxea urnietan dago. Pellokin elkarbanatzea, musika entzutea, prozesu guztia bizitzea. Ostras, pentsa, Pello goizian igual intenso altxatzen dala, eta hasten da bere zeakin, eta... Pellok bere bariak eukiko ditu, Nik ez ezagutzen. A ver, esan dek, urnetan etxe bat edo Pellokin salto? Etxea? Bai, noski. Urnieta ere elkarbanatu nahi bat bazu? Nei urnieta getziek inungo segiten. Nei urnieta gusten zitek. Adarra bertan daukek eta... Orun Baina, gero Pellon sortuntza prozesu bat ikuskonik, gustu asko. Guk urnietan kontra ez dakau ezerre. Dauken adarra jotzea. golpea burun ikustea, eharradek. Eharra izan barek. Bai. Bueno, segunda nora beira da, etxe ere, Bai, hori Kanposatua beira eta, bueno, da igual, ez da... Bueno, nik galdera serio bat egin nahi diotenek hori. Beste bat daukat, baina ez dut egingo, galdera da, aukeran, sexu erlazioak zure orgasmoaren aurretik amaitzen dira beti, ala, urnietan bizi... Ba, ez, hau ez dago egin. Hori gertatu da kizuki urnietan ere. Ez zeukea sexu erlaziorik eta urnietan bizi, bai. Bueno, urnieta alde batera utziko, barkatu Mikel, bai. Nire galdera... Galdera serio bat? Sakona da. Urtebetez zeozer jan beharko bat zenu egunero gauza bakarra. Kaldera bukatzen ere estio utzi. Eta zergatik arroz integrala? Urtebetez? Ba, ez da olako ezerre urtebeten ondo egongoanik. Orduan ja gaizki dagontzeo zer hartzezu hasieratik. Orduan behar dek zerbait neutro dana. Tofua ere izan liteke? Apatik egon behar baldin behek, egon nahi arrozakin. Gutxinez nutritiboa da. Bai, nire launek, arizkunen bizianak. Gorrotxa. Gorrotxa. Besarka bat. Makrobietekako kontukin ibilita, eta hau ibiltzen dek, bueno, ibiltzen zian, txikat, ibiltzen den hainbeste baino. Udan da pixka desfasen ibiltzen zanen daulako gauzak, esan dira, behar, desfase oso apalak, Iraien bueltan ibiltzen zian arroz integrala janez. Dara garbitzeko. Baina igual 10 bat, eta alako roiok. Eta kaka txurie einarte. Txakurre bezala? Bai, lengo txakurreko, hengoek ez dut egiten. Oidek. Kaka txuria einarte, Eta orduan garbiketa egite. Orduan, baina lortze alda. Bai. Benetan, azkenean kaka... Baina bai. Eta kaka txuria egitezu, azkenean? A berri. Txuri jate baldin bat txuri bukoko. Ezagin, nik entsalada jandet eta ez da hola kolor... Entsalada jan eta ez da koloretako kaka. Espinakakin, bai, eta ezula kaka berde iluna. Berdexka, bai, baina txipiroiakin beltza. Eta ez jate badak, beste erremoletxa jate baldin badak. Eta arrozakin txuria. Bueno, kontuekenak arroz integralekin egiten dila garbiketak egiten dila zea, eta ni oso arroz zalean. Ni pentsauzak hasian, jendea, hola bizi izan dela, denbora gehienen. Eta sobrare, oen jore, gehienak hola biziko diela. Eta pobrezie egondan lekun, hori izan dela, elikadura, oinarrizko elikadura. Eta, bueno, goizen, atxalaren, da gauen, baldin bazeok. Oso pertsona xumea aiz, eneko, porque badakak aukeratzia arroza tomateakin, adibidez. Baina nik bakarra esan dek. Bueno, baina esan dut jaki bat. Bai. Esan dezakezu ere. Ez diozu, esaldia bukatzen ere. Hori egia, hori etzate eskizito jarri. Arroza, vale. Urtebete, arroza! Baina igual, esan dezakezu, plater kombinatu numero 15, eta horrek edakala, arroza fregitua ez dakiz, hau eta beste. Numero 15, egunero. Egin baldintza aldatzen. Nik galdea hori egitea ikon. Vale. Nik aukeratzekotan garbantzuak aukeratuko nizke. Nire ondokoek igual ez, baina nik garbantzuak jango dituzke egunero. Txitxirioak. Astunegia. Egunen behikan paketxo. Ez dakak ilusioik jateko. Eta txitxirioak arrozarekin? Txitxirioak arrozarekin, nik hori egitxena egiten dut. Oso ondo geltzen da. Gingeta ja. Egin beharrekoa de gaina. Bai. Izeketa gentzekota. Bai. Ojo, Komplemento ez zela. Vale, eta hori jakik eta edarikin, urtebetez edari bakarra posible baldimak ean? Ure. Nik ardo hartu geni baino. Enitzen persona hona izango. Ze xumia eta zeu mila, Ure.
Ze xumea eta ze humila arroz integrala eta ura. Urte betez. Eta ondo. Kakatxuria eta pixa gardena. Oso ondo. Eta gauzak argi. Baina ze urte hori pasakoek, ez? Urte horren bukaera. Urte horren amaiera iritsi nahi Bai, ez? bai. Beste modu ikanena hori. Eta urte horren bukaeran, lehenengo egunean, arrozalako bana. Arrozalako bana. Aloloko. Ardotra Eta eateko ura. Gasosakin. Ure gasakin. Claro. Nik zalantza badakat, ezer baino lehen, ez dakit zema denbora da makikun, bai, anormala naiz, erre askokin, eta ez den neurtu ere egin. Larraitz hor baldin dago... Larraitz, esaguzu. Zema denbora... Oita emeretzi. Faltako liake... denbora sobran da, bale, zu kalkulatu zen, nik ez dakit kalkulatzen. Oita emeretzi. Oita emeretzi. Kalkulatuko. Eskerrik asko. Temporizadore jarriko? Bai, jarri. A ber, eneko kabixetuko dugu, Oita emeretzi pasa ditugu. Lehen esan deu, batzutan, programa honen gidaritza... Zema emola jarri behar diat? 15 minutu falta dira. Beharko lidake. Programa honen gidaritza gonbidatuak eramateula batzutan. Fundamentua. Eta kasu honetan, literala izan da, eta ja ez da gidaritza, baizik eta denboraren kontrola. Lehen hezkuntzako irakaslenak. Hori ere ez digu kontatu. Lehen hezkuntzako irakasle, Lizentzia itatasunean, beraz, ez nauk. Bueno, a ber, parkeko aita, irakasle, marrazkilari... Bueno, marrazkiak enkargatzen dituena. Hori da. Irakasleon bat bezala, itzazoe marrazki bat, irakasleak egiten dira. Hori ze ikasten da, magisteritzan? Lehenengo kursoan, bueno, zeinko deu gaur, plastilina, itzazoe marrazki bat, eta... Nik lepo improvisatzea jat. Osea, pasatzak unidea didaktiko bat idazten pasatzak ez da izen menbora eskatzen dialako eta gero improvisatetek. Oso ondo. Hori gure espiritua da ez da. Hori da, egia. Eta zuk bezala beste askok ere. Nik nire izanen itzitiat. Horrek esan nahi du, baietz. Horrek, bueno. Bai, claro, baina plan badao, esan ikasketa plan badao, eta orden bat, eta horri heldu egin behar zaio pixkat. Heldu jo bai, bakarrik etzaude. Eta behartu zaituzte gauza, nahi ez desun gauza batzuk egitea. Desente. Irakasle bezala bilezi asko dituzueneko, edo beharko zen dituzke, baina ezertako balio ez duen abileziarik baldakazu. Hau da, mingainakin suturpurta ikutzet, edo belarriak muitzeitut, edo Gipuzkoako herri guztiak dakit... Ni ardura hoiten naiz, behar baino gehiago. Alperrek. Hombre, habilidade bezala... Daiko eskexa, Bueno, a ver, ondo da. Habilidadea. Bueno, habilizia bada, baina... Habilizia ez duz esan positiboa, o denalako, eta balio gabea ere, bueno... Balio gabea ere, bai. Hombre, danak daka balioa, baino... Arduratzea baina goza estupidoik etzeok. Entzun da? Alperrik arduratzea baino gauza estupidoik etzeok. Hori ze polita. Bueno, arroz integrala jatea. Kamiseta bateako emateo, Bai. Bizia Luzia, baina. Biziraun. Ostras. Baina txak antenan esan. Oso ideia bat geno. Gu kamisetako. Oiga, kamisetak sorte ditugu gure imaginazioan. Eta bat zan biziraun. Eta biziraun. Biziraun eta gorka atzian gitarra jotzen. Hola, referentzia bezala. A ver... Ba, txarra ez da. Bai, bueno... Biziraun, astutan eukan. Bai, eske, laun batek... Oinatiar bati, laun bati otxenioan da. Zemuza eta erantzune. Bueno, iraun. Desatek, wow. Que guai. Positibo launa, Artista, Bueno, iraun. Bueno. Ta nahiko egin da. Hortxe. Bueno, a ver, zer, jazta, hortxe bak. Ez, abilezian bat baldin bazen, monozikloari bili, malabareak ez nik esango. Arrozai puntu hartzen diozu, baina gero astuite zaizu eta erreite zaizu, edo olakoren bat. Pintatzen, bueno, marrazen, a ber, esan dezagun, marrazen esan dakizu. Bai, badakit marrazten. Baina, zuen komikia egiteko, norbaiti ditu zenian, zergatik? Zergatik akomplejatu gana izelako, azteko, edo pentsatzetelako hasiera baten ez dauketela maiek. Egia da, 6 urteko prozesu baten gauza batzu egiten ikasi itezula. Ordun, oain momentu jakin baten nik uste bauketela nerea iteko moduko maila.
baino komiki bat egiteko momentu hartan, ez. Hada, komiki oso bat, zenbat horri alde ditu? 129 bat. Ez da gutxi, Marraztu inbardia, guzti horiek. Bai, asko dituk. Eta gure aritz da baita, osea, marrazkilari bat hasi zena horrian marrazten, paper normal, eta urare utxetikan hasi zen digitalen, eta egin du kriston evoluzioa. Azkeneko 6 urtetan, osea, sekulako prozesua egin duen persona izan da. Eta nik, sasoi hortan, eta ik zein dek komiki hortan, aintzaz apartu. Bai, galdera horra irian dago, za? Bai, nik esanengo. Nean haiek idazteko joera dauke, eta ibai, hori Wikipedian azaltzen dek. Eta horre enkargabenean ez, hori arduratu zen gidoia iteaz. Bai, idazten dakilako eta ondo manejatzen dalako. Eta nino tipo intuitibo bat sortzaile. Berez, a priori, gozak erraz sortzea dituna. Proaktiboa ere. Bai, eta historiboarren kontuan, hasi nintzen historiboarra egiten, dokumentazio grafiko guzia osatzen, gero beste programa batzuk eta fotomontaje bidez, bineta guziak antolatu, ibaien gidoi guzia antolatu, eta orduan hori dena antolatu, eta gero aritzi pasatzen ginen, da aritzek egiten zian dana ilustrau. Esan dakoa. Eta esan barra dago oso lan txukuna indula, Bai, oso borita, goratuko dugu, kontua eta zikina. Bai. Komikia, txalapartak argitaratu du, eta hemen txalde, Eneko Iztueta, Ibai Iztueta, eta Aritz Bieites. Tolosarra, 78koa, por lo visto. Bai, esan zeok, baina italiantzeok. Italiantzeok, baina. Italian, Bai, berak italian egin du prozesu guzia. Eta egin ditu bileratxoak WhatsAppetioa. Bira, ze ondo, distantzian. Aitzior garmendiak imezela. Bai, oso ondo. Bai, bueno, bukatu baino lehen, etzegu gehiagik gelditzen ere, bukatu baino lehen, urrengo gonbidatuari, eta ez dakigu zein izango dan, aitzi berzian elteke, agian ez, agian igeltxero bat izango da, aitako parke bat ekarri dagun bezala, igeltxero bat ere ekarri zatzakego. Baina parkeko bi aita ekarri izkizu. Hori ere egia da, bai, parkeko bi. Antxe, elkartzea parkean Eneko, Sergio, Arrozpide eta Irurok. Olosarra, hori ere. Zerbait, ez? Gaia izan daiteke edo kaldera bat, proposamen bat, gauza oso abstrakto bat, marrazki bat. Bertxo bat. Nahi dezuna. Tangrapeko figura bat. Bai, eta marraztu ere, badauzkazu. Boitu, bi artista izan. Indezakezu, idatzi, marraztu, galdetu. Ez zuzen idazteko erregela. Oso, bai, zuzentasunaren. Enekok idazten duen bitartian, esan behar nizun, gaurko programa dala, oain arte egin dugun programaik onena, seguraski. Duipe, bai. Aitziberrena baino beto. Bai, aitziberrena, aitziberrena baino asko zeo beto. Aurrekoa esnoit jauna etorri zan, eta aurrekotan jaen ez goatzen zein etorri zan. Bueno, Iker Gurrutxa, pasazan hemendik, Mirari Martiarena. Bai, Mikel Antena. Danak oso flojo, Eneko berena. Bai, flojito bilitzen. Nik programa honoi 8 bat emate jot. Bai. Hola, humiltasunez. Humiltasunez, 8 bat. 10 bat ez ematearren. Esta 10 bat. Ez da ere Enekoren 7 erdia dantzan eta besten. 8 bat. Bai, 8 bat. Bai, ondo. 8.000 bat esango genuke. Bai, nik jokutxoren bat, eta bukatu oso ondo. Egin dugu ikusi, sartu sobre. Hau superprofesionala da, ite du. Eta benetan egiten du. Gutuna zala itxi. Bai. Itxi. Ez dugu ikusi nahi. Ire izena jarri. Eta guk ez dugu trampa egiten. Bueno, saiatzek ega trampa egiten. Trampa pilo bat ite ditugu baino. Honekin, ez dugu trampa egiten. Bai. Eta gaurko data. Eta, denei izen makia. Hoxe. Etzak esan. Hau atemporala, Bai, atemporala da. Bueno, gaur esango dugu, bakarrik esango dugu, eguzki atera dela. Esan dezakegu hori, o ez? Nundikan ateratzen da eguzkia, esan behar nun, ekialdetik, bai ez? Niretzako oiartzundik ateratzen da. Adibidez. Eguzkia nundik ateratzen da, oiartzundik. Eta oiartzunen zaudenean? Irundik. Oiartzungo irteeratik ateratzen da eguzkia. Azkeneko galderatxoa eta azteko. Bueno, teoria bat daukagu, eta da, flipatu egin behar dela, gauzak egiteko, bestela, ez dezu sortzen, ez? Osa, zuk zure buruan imaginatu inbar dezu eta flipau inbar dezu horrekin, ez?
aurrea ateatzeko. Komiki batekin flipatuan, da, bai, hau kontatu inbar dugu, historia hau kontatu inbar dugu. Hor flipatu inbar dugu, aurrea ateatzeko. Eta oso marra fina dago flipatzearen eta flipau bat izatearen artean. Nola neurtzen dugu? Kotxearen arabera. Bakoitzaren kotxearen arabera. Eneko izteta. Ze kotxe daukatzu? Ze kotxe daukatzu. Eta guk neurtuko dugu zure flipautasun maila. Joe. A ver. Es que kriston historia zeok. Baina denbora gutxi. Eta laburtu inberdek. 5 minutu, 5 minututxo dauzkau. Ez, bueno, rolloa egin. Egoren kotxeai buruz hitzeiteko. Kotxea, zeukeat, markea? Bai, edo modeloa edo. Citroen Gran Picasso bat, zeukeat, Picasso. Hori oso aita kotxea da, Bai. Bai, hola monovolumen. 7 plazatakoa, atxona monak emateko, eta rollo hori. Bai. Flipautasun maila oso bajua. Bai. Baina neria marroia dan bezala, enekona ez da marroia. Ez, gau kolorekoak. Eta gau kolorekoa. Gau kolorekoa. Bai. Ostras, iluna, beraz, ez? Pentsatu nahi dut. Gauan arabera. Gau argikoa, udaberriko gau bateko kolorekoa. Eta gainea oso iparraldekoa aurora borealagin, eta ez, osea, gau itxin normal bat. Gau kolorekoa. Gau kolorekoa. Gau kolorekoa. Bueno. Gau kolorekoa. Esan du gau, ez lau, Koratzen zeate nolazan Arlekin. Fiat Polo edo lako bat Arlekin. Ez, txapa bakoitza kolore bakoitza. Txapa bakoitza kolore batekoa, bat urdina beste berdea beste. Zateko? Ena batzen. Wikipedia kotxe itxusia, Fiat Multipla eta Polo Arlekin. Osea, oiek zian, kotxe itxusienak. Bueno, esantak. Nau persona bat kotxei bueltaka pasadona behartzona baino asko ze denbora gehiago. Zadio, aberik indalako kontukin. Bueno, hori da, zure abilezia berezi hori ez? Ardu, bueno, bai, eske, kasu ondan problema, eta fallo gizaten zizkien. Eta bukaudia kotxonekin da gustora. Bueno, pakea. Flipautasun maila, esango nuke, 10-etik bat eta erdi. Ez? Horrelakon bat. Bate flipaua, etzea. Bueno, kriston kotxeak, Bai, zoragarria da, leku guztita eramatzen zaitu... Ateak eta oso atseginea, eta oso erosoa, eta bere funtzioko zondo betetzen zaitu. Eta aurrekon beraztegitik 6 personetor ginen. Abiratzen do. Eta kotxe bat zan. Beraztegitik iesian... Bai, beraztegi ere... Joteko modukotoki, oza, berta juni merda, Oza, ezintzia, pasa. Hoi flipanteak, leku hori. Beraztegi? La Suiza gipuzkoana. Parreite bai ikaragarriak. Enaiz, beine jun. Pasa bai. Ani honaiz. Dinu bat atzen. Pare bat aldiz. Pare bat aldiz honaiz. Egon, ez, pasa bai. Bertago basok eta zoragarri. Oso herri huelta politxezekik eta oso... Gipuzkoako ardi gehien daun, herrie. Biztanleko edo absolutuki. Munduko esaten hijo. Bueno. Gipuzkoako esan honik baietz, bastante. Zelanda berrian agian egongo da bate bat gehiago, edo egongo da herri. Baina ardiek esango dute Zelanda berria. Nik honekin nutziko nuke, holatxe bat bukatuko nuke, Ni belazo honekin. Iritsi zienen lehenengo aldiz, Zelanda berria. Ai, ama. Eta ardia jaio, eta galduko du Zelanda berria. Animatu gainera. Ai... 2 minutu eta 50 segundu. Zege jo esan. Nei programa diteko goguak kendu intzait. Itzjokokin goguak kendu intzaizkit. Guazen itxea. Eskerrak emango dizkiogu enekoi. Erdi pasadeu. Eta gizertaz hitzeit deun, egia esan, gure gauzetaz. Tangrama zer dan eta zenbat pieza. Guendik oso argi etzaigo balditu, baina hortaz hitzein dugu. Xemalo eta hitzein dugu. Gauza askotaz hitzein dugu. Eta zuen komikiaz. Ezta? Astu intzait berriz. Kontu bat azikina. Kontu bat azikina, hori da. Oso ondo. Beste gabe, oparitxo bat, gure programa etortzegatikan. Bai, ja. Piku batzuk. Bita piku dira. Gozea nuen eta irugarren nahiko izkai diot. Eskerrik asko eneko. Gozatu pikuak, zoaz pikuekin. Pikuak usten zaizkitzu? Ez beziki. Ez beziki. Baja berritok. Arraza integrala bai, pikuak ez. Gustautako nago, baina ez diagaten. Ez diagaten jaten.
Titularra eman digu azkeriko segunda. Hoi da mezua. Fruta jaten, oso. Honi buelta esen zaio baina. Bueno, Fruta baten nutrizionista batek harriko dugu. Fruta jaten ez duen parkeko aita, ekarri dago. Eta... Umeak. Fruta. Zuek jan. Eneko bezala ez bukatzeko, ez? Hola, eneko, dantzan eta kantuan bai, ikasiko zute, baina beste, zerrez? Hoi da gaurko gomendioa. Honekin jungo da? Bueno, agur esaten ikasi behar dela. Agur. Venga, aioneko. Ikanutxi. Ikanutxi.